asmoa dauket, prestatzeko suflea prestatuko dugu, eta lagunduko dugu saltsatxo bat egingo dugu, tofe saltsa edo deitzen dana. Karameloak tofe. Guzti gozatzen dugu tofe karamelok, ez da? Antzeko zerbait prestatuko dugu, eta lehenengo... Osagaiak izango ditut. Bai, hori da. Esne gaina, hau likoria, likor 43, pare bat arrautz, gurina, txokolatea, txokolate beltza, eta azukria. Lehenengo ingo deuna da, tofea jarriko dugu martxan. Bale. Hortako ingo dugu, karameloa, azukria jarriko dugu gorritzen, karameloa iteko. Bale. Azukria Azukria utxa jarriko dugu, gorritzen jarriko dugu, karameloa iteko. Gorritzen, ez beztu ez zaigu komeni, beztutzen bat zaigu, akabo. Oain ingo deuna da, suflea prestatuko dugu. Suflea prestatzeko, lehenengo gauza ingo deuna da, kazolatxo txiki bat jarriko dugu, txokolatea urtutzen, gurin pixkatekin. Zu gainean, ala mikronda erabiliko dugu? Erabiliko dugu, baino marian jarri deune ura, eta... Ontzia ondo, ez da? Ontzi txiki bat, hori da. Txikillo badakat, Horrekin ondatuko gara. Hori da. Txokolatea txikituko dugu, kobertura txokolatea hau. Hori da. Hau beha utzikan nola kategore egona txokolatea. Bai. Hau merindatzen jan lehiken. Pascal onduan ordu hontan, telebizioa guri ikusten txokolateetak. Ontzatxo bajan lehik ez da. Hori da, bai. Bueno, hortzen jarriko dugu. Baino marian, oso ondo. Eta bitartean... Zer bihar dezu, kollara bat? Bai, mentxe bat. Hori erabili, bai. Hor kontuz, Bai. Esan dugu koloria, rubio koloria, hori sartu berdula, eta ez beltza. Moreno hori ere ez. Hori da. Bueno, txokolatea. Bai, segitu den, bai. Ingo deuna da. Horina. Hau ja, kolorea hartzen nahi zeigu. Bai. Toriga nun ipini berdezu? Oan botako jo hori likore pixka. Likoria. Likore pixka botako jo. Likoria. Likoreak, zenbakiak errexak dira euskeraz ezaten, 43, baina hola ez daka grafikan. Erderaz ezaten, likor 43. Grazi gehiago ez da, Bai, bai. Ezke zan, 43 likorea eta, ez dakizu ez, baina likor 43, hori da, bizitza guztian, betikoa di hauek, bai. Aspaldi ez duen erabilegile esan da. Bai, tofe iteko, erabiltzen da. Aproposa, ez da? Bai. Betikoa da, baina goxoa da. Bai, aspaldian igual gertatu ez erabiltzia. Bai. Hau utziko dugu alde batetik, xoabe reduzitzen. Eta hor ikusten dugu txokolatea ia idala, zua pixkat jetxingo dugu. Bere berotasunak nahikoa duelako. Ez eta likor 43, kontuz? Bai, hau asko dugu zeigu. Bai, kontuz. Itzei, baina, klaro, kontrolando. Ez nina, azkarri gauzen da gora. Ez nahi nuen aitatu momento batian, esan dugu likor 43 erabili dugu, ez? Eta garai batian gure gazte denboran daula, eraten ginen, noiz bait porratu izan dut, zeakin, txokolate batiduekin astuta. Bai, eta oso ondo, kristo numero ona. Gozua galiliko zan ez da? Gozua eta gustora eranda, dana guztua. Bai, dana ona. Eta oain ingo deuna da, zutatik kendengo dugu, hori ez dugu behar. Ez duzu behar bat atzatu ingo dut, hemen, oso ondo. Hemen txokolate daukeu, bai. azukre bixe botako jau. Hori da. Azukre bixe botako jau. Bi kollaraka horrela, ez da? Bai, gutxu gara. Etxeko Andria jakin nahi izatun dut 40 gramo, 50 gramo, bi kollaraka da. Hori da. Urduan, beste alde batetik, gorringoa. Bai. Gorringo botako izkio. Zenbaten godia, bat o bi? A ber. Hemen bat. Bat. Eta urduan zuringoa ingo dugu apartatu, gero behar deulako. Nik galdetzen diot, zeratik ekarri izan dituz bere etxeko arrautzak, eta noizbait bi gorringokoak tokatu zaizkio. Eta horregatik asmatua, asmatzen den, joku badakau. Tamainagatik ondo ikusten da, normalen. Bale. Da jo biek erteltzen bani badio baina. Ez bat, kontrolatuta azka arrautzak. Bai, normalen. Bai. Kanpotek ikusten da, Bai. Bueno, txuringo apartatu dugu, eta gorringo botako dugu. Oso ondo.
eta nahastu ingo dugu. Zuek dituzu etxean ardiak eta baita ere... Bai, oilo askok eta etxean hazen ditu, gustatzen zaigu bertako produktua eta kalidadezkoa izan da dira. Bai. Leku aproposa baita ere eukitzeko bai ardiak eta bertan, ez? Bai. Bueno. Oilotegia eta dana. Oida. Bueno, hau prest daukeu. Bai. Orduan hemen azukrea erabiliko dugu gero. Bai, txuringoak. Eta gero botako jau geixo. Bai, oso ondo, bai. Montatzeko. Txuringoak azukreakin? Txuringoak arrotu ingo jau, gero txokolatein azteko. Hori da, bai. Eta, montatzeko nahu. Honekin godu bizkat, txokolate hori bizkat arindu. Hori. Eta gero lortuko dugu honekin, arrotzea eta gero larian, berotasuneakin, sufrien efektu egitea. Hoxe da. Hori da. Garai batian, sufria eta horrela jatetxeetan horrela oso tipikoa zan, zelebrazioetan da zerbait ospatzen zanean ateratzen zan, ez? Mitikoa izan da. Eta zartzeko momentuan, kamarerak argidanak itzali, eta gero zarrona berotuta bota, eta, espektakular, hori da, bai. Oraindik ere jatetxe batzuk mantentzen dute, Eta, bueno, ematen dio bere grazia, argiak itzali eta zorionak abestu, eta... Aseran bota dio azukre pixkat, eta oan bukaeran, beste pixkat gehituko jo. Landuko. Bota pixkat. Pixkat, dana. Erdi bat bota jozu. Holaxi. Kollarak atardi. Oso, no? Erki, arrotu zaigu, eta... Bai, tramankulo hauek zenba laguntzen diguten, Bai, eskuzin behar bada litzeke, bueno. Lan gehiago, baina? Bai. Teknologiak... Teknologia laguntza ditu. Oso ondo. Bueno, hau, presto daukeu, hau garbitzea. Garbitzea. Gauzabek zuzenian garbitzia honena, bestela gero lehortzen dienean, asko ze zailo. Bai, momentu atian garbitu eta listo uretan, Hain barila finak eukitzen dituen. Naztuko diogu. Bai. Hori da. Irabiatu zingo duzu kutsaria behakin, o nahi zu beste... Horrekin, ez da? Berekin. Bai, erabiliko dut. Oso ondo. Hau pixkat gehiago, listo, nekin bukatu aldeu? Bai, nahikoa. Vale. Merengia zurriakin hortzen, Saiatuko gara bain, pixkate homogeneo uzten, Bai, hori da, bai. Suabe nazten, zerratikan bestela jeitxik den da. Azkarre egiten da, galdu ingo genuke. Hori da. Bai, tratu eman bertzaio, hori da, hemen galtzen da. Bai, bizkotxu eta ematen zaion tratamentu berdina, ez da? Hori da. Beak duen aize hori mantenduaz da horrela. Hori zaigu barrua sartzea, gero... Kanpoko aizie barrua sartzea. Gaur eguna proposa hortako. Guri getatzen zaiguna hemen, horako bista geukita, Hori, bai. Ezin ebitatu kanpoa behiatzea, ez da? Ez. Moldea prest daukeu. Zuk hortan bentaja bakazu, zure zukaldetikan, arala da bista hona da dituzu, dana hortzen, ez? Nik uste laneako bista honak izan edo, Gure kasuan ez da... Toki ilun baten haitu, aldean isamarra da. Gure kasuan, biztik ez dago, baina, gero parrilla erten zen geha, arraiakin datzat aurrat orduan ondo. Horrela jakiten dugu segura egiten duen. Hori da. Hau, igual hemen txengaino entziko tola. Bueno, ja ikusten da, Bai. Itxura aldatu jitzaio, Bai, hori da. Argitu inda pixkat, leheno txokolatia nola beltza dan, oso kolore iluna zakan dagoan. Gero berriz ilundu ingo da, Bai, bukaeran bai. Ilunduko da, Ilundu bai, bino erre ez, Ez. Labia prest dakat, 180... 180 berreun tarte hortan, 8-10 minutu. Nahiko. Eta hau bai dala gauza bat, zuzenian atea eta zeituan jaten dana, bestela sufriak galdu iten du bere grazia. Hau ez da aurrez preparatu berdan postroietakoa. Gehiegi ez dugu beteko, utziko digu tarte txiki bat, hazi ingo da gero laben. Eta orduan, hau barroa. Hau da barroa. Hau bihatzakin, orduan... Gontxe zatu eta ez zituen, 8-10 minutu gutxu gara bera, labean, eta... Barrura guaz. Eneko honen, nik uste dut hau listo dela,
Bero-berua, perfecto. A ber, ze itxura atatzen digun. Bueno, a ber, moldetik nola ateratzen den hori da, hemen. Bai. Gauza pixkat zaila dana, baina... Moldea jarri hemen gainean. Hemen jarriko dugu moldea. Horrela, bai, gero platerea. Eta hortik platerea jarriko dugu. Bale, kontu, ze plaka bero-berua dota, Bai. Hori da. Errega bebili behar dugu, hau oso beroa da dota. Oso ondo. Orduan. Bueltan naiztua pasa, eta egingo atea. duguna Hemen. da, kutsilloa bazpare pasatuko diogu. Vale. Hau postre potentia da, txokolate... Bai. Tope. Kaso onda razilloko egin. Importantea ondo libratzea, gero gelditiko zaigu bestela moldean. Zego, moldiak kenduta geho jarri saltzak, o zuzenean? Bai, ez. Ez kurioso, horrena moldiak kendu, eta... Moldeak kenduko dugu, saiatuko gara ondo ateatzen. Karo, etxean bezala, etxeko labiai puntu hartuta... Bai, labeak ez igualak, eta orduan Hotxe. Pixkate goiti berari joa, baina... Hau eskar porratuko dut, eta listo. Txokolate saltza, puro txokolate. Bai, txokolate asko duke, Honi porratzeten nien... Kuriosi, jamarko dut, geitzine bai, eta... Listo, horrela xen, ez da? Bai. Oso ondo. Gure xefaren azken ukitua. Txokolatea eta gurina bigundu. Azukrea eta arrautza gorringoa gehitu. Arrautza txuringoa azukrearekin arrotu. Eta aurrekoari nahasi. Labean sartu. Tofe saltza egiteko, esne gaina, karameloa eta likorea nahaztu. Suflea moldetik atera eta bi saltzarekin apaindu. Eneko, ni prez borratzeko, hemen, bakizue. Ze zapore dauken. Ze zapore dauken, ona izango du. Hau zuk etxen egiten dizu, ezta? Bai, normalen. Beti ez dugu gitzen kartan, baina... Hori da. Hau txokolati da eta zean porratu baino lehenutik jo gogoratu EITB-en dazkazuela errezeta guztiak, berriz ikusteko prozesu guztia, eta banoa, Hau jajan ondoren, tamainan itzien berko dut, hortza zegenduko zeskiteta. Jan lehenengo, Ondo saboreatu. Oso goxua. Gaurko postria benetan gozozalientzako, undiela.